Etxean jaiki dira eskale hauek, egun berri bati ekingo diote mundu mailako krisi garaian. Betiko krisian bizi diren gizabanakoak dira, baina zer gertatuko zaie krisi ekonomiko bat dagoela jakiten dutenean? Bagamundi antzezlaneko giroa da, Jindeian antzerki proiektuaren aurreneko ikuskizuna. Eragingo die eta aldaketa sakonak jasango dituzte. Horrelako krisiak pertsonei eragiten dien moduan. Segurtasunez sortzen digu, barrukoiagoak egiten gaitu, gure eremua gehiago babesten dugu. Krisian jarraitzen dute eta ez dute konfiantzazko inor. Horretaz jabetuko dira 3 eskale hauek. Bagamundiko biztanleek krisiaren berria jasotzen dute. Hala ere, kezkatu barik, umore ona gorde eta komediaren bidez egingo diote aurre krisiari. Ez dugu krisia dramatizatuko. Nahikoa dugu jadanik. Egoera absurdoak pilatu ditugu. Eskale hauek sortzen dituzten komeriekin lan egin dugu. Jindeian proiektua iaz jaio zen Pablo Ibarluzea laudiotarraren eskutik. Paris eta Bartzelonan ikasi ostean, Ibarluzea etxean da bueltan, Aialako haranean antzerkia bultzatzeko gogoz. Jindeian da bere egitasmoa, Euskarri bi dituen egitasmoa, keinuen antzerkia eta taldeko sormen lana. Batez ere sormena bultzatu nahi dugu. Keinuen lengoaia eta clown lengoaia asko erabiltzen ditugu. Bilatzen duguna da aktoreak sortzeko askatasuna izatea, sormen prozesuaren parte izan dadila eta bere buruarengan sinez dezala. Gizartean klaunak asko galdu du. Izan ere klauna beti puxikekin eta umeekin erlazionatzen dugu. Baina klauna gizatasunez beteta dago. Chaplin eskaleak agerian utzi bezala oso garbia eta gizatiarra da. Kontatzeko tresnarik baliagarriena. Hitz gutxi, keinu asko, klaun asko, absurduaren eta algararen antzerkia, Bagamundiko 3 pertsonaien oinarriak dira. Gatazka eta euren arteko ezberdintasunak estatu sozialak eta botereak eragingo ditu. Gizatalde batean beti dago agintari bat, eta ezertaz enteratzen ez dena eta beti atzetik doana ere. Eta krisiak botere honi buelta bat emango dio, gizartean gertatzen den bezala. Boterea duenari begiratzen diogu beti. Azken finean, antzezlana botere kontua da, galleta bat baino ez da. Krisiari aurre egin, klounaren bitartez. Bagamundi azaroaren 15ean, Lutxanako eskoletan.